Estreto bat kanalean zaudete, ni Iruña naiz, eta gaur bakailao abraz sukaldatzen irakatsiko dizuet. Gaur sukaldatzen ikasiko dugu platera, Portugaleko plater ohikoenetakoa da edo gazteleraz plato tipiko erraten zaiona. Izan ere, erabiliko dugun osagai nagusia, osagai garrantzitsuena bakailoa da, eta bakailoa Portugaleko jakirik ospetsuenetarikoa da. Eta beno, eskuak oso ondo garbitu, eta guazen bengoz bakailao abraz platera nola sukaldatu ikastera. Bakailao abraz sukaldatzeko beharko ditugun osagaiak hauek dira. 400 gramo bakailu gezatu. Nik dagoeneko pusketetan zatituta erosi dut egitekoa errazteko. Gero, bakailuari gatzak entzeko, aurreko gauean uretan sartu eta hiru aldiz urez aldatu dut. Patata paja poltsa bat. Azeituna beltzak. Hiru arrautza. Bi tipula eta txikitutako perexila. Olioa eta gatza ahantzi gabe. Egingo dugun lehenengo gauza tipula txiki-txiki moztea izango da. Izan ere, olioarekin lagunduta zartagi batean potxatu beharko baitugu. Beraz, tipula txikitu ondoren zartagiria botako dugu. Tipula egiten jarri dugularik, urrengo pausua aurretik gatza kentzeko uretan izan dugun bakailua papartzea izango da. Behin bakailua papartu dugula eta tipula urre koloretan kera duelarik, eltze handi bat hartuko dugu. Zartagia zegoen suan jarri eta bertarat tipula olioarekin botako diogu. Zartagia albo batera utziz, aurretik papartu dugun bakailu guzti-guztia eltze horretara botako dugu. Ondoren, patata gehituko diogu. Nik poltsaren erdia baino gehiago botako diot. Izan ere, eskuartean daukadan poltsa nahiko handia da. Egurrezko goiara handi batez lagunduta, eltzean ditugun osagaiak nahastuko ditugu. Behin patata ez dagoela, arrautza kaskatu eta barneko guztia gehituko diogu. Aurreko pausuan egin bezala, egurrezko goiararekin lagunduta, dena oso ondo nahasiko dugu. Bukatzeko, aurretik txikituta geneukan perrexila eta oliba beltzak gehituko dizkio. Azeituna osoak ez zatikatuta bota ditzazkezue gustuaren arabera. Sua itzaliko dugu eta dena lehen egin dugun moduan oso ondo nahasiko dugu. Eta voilà! Bakailao abraz platera sukaldatu duzue. Orain, mahaia jarri eta jatera! Bide batez, atsegin dut botoia, sakatu ez dela inbeste kostatzen eta beste bat arte, honegin!